Ikerkuntza eta garapena. Biak dira kohesio sozialerako eta enplegua sortzeko tresna. Eta horixe azpimarratu nahi dugu gaur hemen teknikerren. Euskal Herria Bilduk garatuko duen I+G ereduaren helburua da sakontzea justizia sozialean, kohesioan, garapen ekonomiko bidezkoan eta ez enpresa gutxi batzuren etekinak handitzeko. Era berean esan nahi dugu, herri eta eskualden ikuspuntutik abiatuta, I+G modelu edo eredu egokiak direla hain zuzen ere gazteak integratzeko lan merkatuan. Hori lortzeko I+G politikak bideratu behar dira, sektore guztien eraginkortasuna hobetzeko, eta batez ere osasungintza, hezkuntza eta energia, eta baita ere natur baliabideen jasangarritasuna bermatzeko. Euskal Herria Bilduk lan egingo du I+G egiten den inbertsioa izateko barne produktu gordinaren 3%, hau da Europako ezarrita dauden ereduetara hurbiltzeko. Garrantzi handia ematen diogu ikerkuntzari. Argi ikusten dugulako euskal industriak aurrera egingo badu izango dela beraren maila teknologikoa handitzen bada.